Beno, hasiko gea. Ordua heldu da, eskerrik asko etortzagatik, lehenengo gauza, nire oioki naiz, Agenda 2030 eta partaidetzako udal teknikaria. Eta gaurko saio honekin daukagun helburua da herritarrak ondo informatu, astebukar hontan komunikabideetan ikusi dezute, udalak abiatu dula Zarautz 2030 plan estrategikoa. Plan estrategiko hori egin nahi degula Agenda 2030 aterkipean, eta parte hartzeko saioak eta herritarrekin hau guztia landu nahi dugun hori egin baino lehen, ondo azaldu nahi gendun, testu inguru honek zer esaten duen, zer eskatzen duen, eta nola kokatzen gaitun plan estrategiko lan hau egiteko. Eta hori da gaurko saioaren helburua. Horretarako, hemen dauzkagu Iker Basurko, da proiektu estrategikoen zinegotzia eta Agenda 2030 ere bere ardurapean dago. Baita ere, erdian, gero esango dizuet, islaria zein dan, baina segidan udaletxekoa ere da Jesus Arana, bera beste gaien artean partaidetzako zinegotzia da ere. Eta azkenik, Eider Larrañaga, barkatu, bera Islada enpresakoa da, ze ez dizuet esan, baina udalak lan honekin aurrea egiteko 3 enpresa kontratatu ditu, lantalde oso bat osatzen dutenak, eta bera da Isladak enpresakoa. Beste enpresa dira Emun eta Kulturatelier, ze lana hau guztia 3 zutabe nagusi ditu. Bata da lan teknikoa demagun eta gaur Eiderrek azalduko diguna, bestea da partaidetza, bultzada handia eman nahi dioguna honekin ere, eta bestea da honen guztiaren komunikaziorako baliabidea jarri nahi ditugu. Benetan, herritarrengana iristeko. Eta lan hori Kulturatelierren eskutik egingo dugu. Bauxe, besterik gabe, emango diot hitza parte hartzeko zinegotziari. Kaixo, arratsaldeon. Eta ongi etorriak, etorri zeaten hoi. Gaur aurkezten dizuegun Zarautz 2030 ekimenak zerbait baldin bada prozesu parte hartzaile bada. Eta hori da bere ardaz nagusiena. 2030 agendaren garapen jasangarriko helburuak, dakizuen bezala 17+1 denon artean lantzen lagunduko digun prozesu parte hartzailea. Horretarako parte hartze zabala bermatuko duen metodologia aplikatuko dugu, eta jarraian Eiderrek azalduko digu zer nola joango den metodologia hori. Prozesu hau udaletik herrira, herritik udalera, auzoz auzo, gizarte antolatuarekin eta norbanakoekin, jakintza erakarriz, berdintasunetik, adina, aniztasun funtzionala, sektore ekonomikoak, gaitasun ekonomikoa eta aniztasuna bermatzen duten beste irizpide batzuk oinarri hartuta egin nahi dugu. Hori guztia, guztion artean eta guztiontzat izango den Zarautz 2030 bat irudikatu eta diseinatzeko. Eta horretarako ezinbestekoa herritarren parte hartzea. Eta horretara gonbidatu nahi zaituztegu guztiok. Nik nire aldetik besterik ez, Eiderrei hitza eman, eta beak azalduko digu, esan bezala prozesuaren ibilbide guztia. Kaixo, arratsaldeon. Hori, Eider naiz, Isladak enpresatik lantaldearen izenean edo nator, eta nereak ondo esan duen bezala, gaurko helburua da, entzungo dezueten 2030 agenda hori zer den azaltzea. Pixka batzuek 2030 agenda entzuten dezutenean, garapen jasangarriko helburuak 17+1, 18 helburu horiek entzuten ditugunean, jakitun izatea edo behintzat esatea badaki zeri buruz ari den edo hau da hitz egiten ari garena, bale? Eta gero horregaitik saioak edukiko ditu bi atal, baina batez ere lehenengoan zentratuko gea, 2030 agenda eta garapen jasangarriko helburuak zer diren zuei azaltzea, eta dozein zalantza balin baukazute, galdera balin baukazute komentatzen diguzue, eta gero
hola, pintzelada batean, motxean, pixka bat, Zarautz 2030 plan estrategikoaren gako nagusiak edo zeintzuk izango diren laburbiltzea, bale? Hasteko, 2030 agenda zer den, eta garapen jasangarriko helburu horiek zer diren. Hemen euskaraz GJH esaten den hori, gaztelaniaz igual ezaguna eginagoa egiten den ODS-ak edo hitz egiten den hori, bale? Garapen jasangarriko, 2030 agenda, Nazio Batuak urtea daramazki garapen jasangarriaren alorrean lan egiten, baina ikusten zutena zen, naiz eta denbora ere, naiz eta urteak lanean egon, herrien eta herritarren arteko desberdintasunak hor segitzen zutela. Ingurumen aldetik dauden zailtasunak, dauden arriskuak ere hor jarraitzen zutela, bai? Hainbat urtetan egin diren lanak direla medio edo, baina oraindik ere behar bat badagoela lanean jarraitzeko garapen jasangarriaren arloan. Horretarako, bere momentuan bazituzten milenioko helburuak edo deitzen zirenak, eta ikusten zuten ez, pixka bat estankatua zegoela, edo zegoela aurrera egiten, 2005ean onartu zutena izan zen 2030 agenda deitzen den akordio bat, hau batez onartu zuten zertarako helburua zer zen eraldaketa bat eragitea, bai? Modu kontzientean eta aktiboki eraldaketa bat eragitea guztion bizitza, gizaki guztion bizitzaren kalitatea hobetzeko asmoz, inor atzean utzi gabe, bai? Eta guztion bizitza edo hobe beharra bilatze horretan, zer da, pobreziari amaiera ematea da helburua, planeta lurra babesteko eta mundu osoko pertsonen bizitzak eta perspektiba hobetzeko lan egitea eta aktiboki eragitea, bale? Azken finean, 2030 agenda izan da akordio bat, hau batez betezena, baina ze berezitasun edo ze ezaugarri dituen, agenda horren edo akordio horren baitan, zehazten dira 17 garapen jasangarriko helburu, badira 17 arlo edo gai nagusi esango genuke, eta zergatik hemen 17 gehi bat? 17 horiek dira Nazio Batuak onartu zituztenak. Baina bazeuden arlo batzuk kultura esaterako edo hizkuntza aniztasuna esaterako geratzen zirenak pixkat hankamotz, bai? Eta hemen Euskadin dauzkagun ezaugarriak euskararekin adibidez kontuan hartuta, ikusi zen beharra euskara aniztasuna eta kultura aniztasuna lantzeko edo jasotzeko helburu berri bat zehaztearena. Orduan, hainbat tokitan, 18. garapen jasangarriko helburu horren aldeko apostua eginda, bai? Horregaitik 17 gehi bat edo 18 horiek. Esan dizu eta 17 helburu horiek dira arlo edo gai nagusiak. Bakoitzaren azpian edo bakoitzak zehazten ditu helburu edo xede konkretuagoak, bai? Denetara 169, eta hor ja zehazten dira arlo eta gai konkretuagoak bakoitzaren barruan, zein helburu lortu nahi den, zeren alde edo nora iritsi nahi den 2030 urteari begira. Eta helburu guzti horiek lantzen goazen enean, garrantzitsua da zertarako jartzen ditugun ekintzak martxan, esan duguna, guztion bizibeo edo hobetzea, guztion bizitza horiek hobetzea, eta hori nola neurtzen da adierazleen bidez. Horregaitik baita ere definitzen dira 232 adierazle. Karo, hau dira numero oso handiak. Pentsatu behar dugu Nazio Batuak onartutako edo planteatutako akordio bat dela estatu mailan hartzen diren lanketa batzuk. Baina hain da zabala gai eremuak guztiok gure egin dezakegula edo guztiok gure egin beharko genukela eta guztiok norabide berean arraun egin beharko genuke hemen planteatzen diren helburu nagusi horiek lortu ahal izateko, bai? Bakoitzak bere esparrutik, bakoitzak bere eremutik, izan udal bat, izan enpresa bat, izan elkarte bat edo izan norbanako pertsona bezala, bai? Orduan gaur hori nahi genuen, pixka bat ikustea zeintzu diren konkretuki helburu horiek eta orain banan-banan sartuko gera 18 garapen jasangarriko helburu horietan adibide batzuk emanez, zer esaten duen eta nola gauzatu daitezke ze ekimen mota jasotzen diren bakoitzean, ikusteko baita ere nondik gatozen eta nora iritsi nahi den edo, bai?
esandakoa oso gai desberdina lantzen ditu, baina badago, jarrera, tendentzia bat edo, 18 garapen jasangarriko helburu horiek 5 multzotan sailkatzen dituztenak. Badaude garapen jasangarriko helburu batzuk pertsonak dituztenak oinarri, bai? Hor lantzen diren gaiak, hor proposatzen diren helburuak nora joan nahi den, guztietan pertsonen ongizatea da oinarri edo horren jirabueltan ibiltzen denak. Izango lirateke, lehenengoa dala pobrezia desagerraraztea, da helburuaren titulua, bigarrena goserik ez, hirugarrena osasuna eta ongizatea, laugarrena kalitatezko hezkuntza, bosgarrena genero berdintasuna, eta gero esan duguna 18 hori bereizgarria dena edo izango litzatekeela hizkuntza eta kultura dibertsitatea. Badaut beste helburu multzo bat, oparotasuna daukatena helburua, eta oparotasuna bere zentzu zabalenean, bai? Kasu honetan sartzen da 7. garapen jasangarriko helburua, dala energia irisgarria eta ez kutsagarria. Hemen baita ere 8. garapen jasangarriko helburua sartuko litzateke dala lan duina eta hazkunde ekonomikoaren inguruko ekintzak eta helburuak jasotzen dituena. 9. industria berrikuntza eta azpiegitura, eta oparotasun horretan baita ere desberdintasunak murriztea, pertsonen arteko desberdintasunak eta herrialde desberdinen arteko desberdintasunak baita ere, bai? Eta baita ere 11. garapen jasangarriko helburua dela hiri eta komunitate jasangarriak lantzea edo horien alde lan egitea. 3. blokean sartzen dira planetarekin zerikusia daukatenak, eta izango lirateke igual tradizionalki ingurumen arloekin zerikusi zuzenagoa daukaten horiek, bai? Izango litzateke 6. garapen jasangarriko helburua dela ur garbia eta saneamenduaren inguruko ekintzak eta helburuak jasotzen dituena, 12. ekoizpen eta kontsumo arduratsua, 13. klima aldaketa, 14. itxazpeko bizitza eta 15. lehorreko bizitza. Orain sartuko gara bakoitzean konkretuki, Gero badago beste bat dela bakea, oinarri daukana, eta azkenekoa 17. izango litzateke aliantzak. Aliantzak edo elkarlanak, eragile desberdinen arteko aliantza edo elkarlan horiek, bale? Bale. Hitz egiten ari gera garapen jasangarriko helburuak, hitz egiten ari gera garapen jasangarria 2015ean Nazio Batuek 2030 agenda onartu edo bere egin zutela edo akordio hori hartu zutela, baina garapen jasangarria ez da termino berri bat. Ez da 2015ean martxan jarri zen edo lanean hasi zen gai bat. Lehenagotik ere izan milenioko agenda edo objetivos del milenio deitzen den horren bitartez, izan agenda 21aren bitartez, Zarautzen udalak urteak daramazkila agenda 21aren lan egiten, hainbat eremutatik garapen jasangarriaren alde lanean ibili gera, beti entzun izan dugu, ez? Hiru variable horiek edo kontuan hartzea, ez? Oparotasun ekonomikoa, baina beti ere lurralde oreka batekin eta guztion ongizatea bilatuz, bai? Osea, arlo soziala, ekonomikoa eta ingurumena hainbat urtetan zehar edo urtetan landu diren arloak dira. Ze gertatzen da, agenda 2030arekin eta garapen jasangarriko helburuekin egin nahi izan dena da guzti hori batu da edo forma eman da, eta helburua da, lehen esan duan bezala, norberak bere egitea agenda eta bakoitzak bere esparrutik bere lana egitea edo hemen azaltzen diren zera horiek, helburu horiek lortze aldera, bai. Honek baimentzen duena da guztiok izan estatu bat, izan lurralde bat, izan herri bat, edo izan pertsona norbanakoak, guztiok hizkuntza partekatu bat izatea. Eta guztiok esaten dugunean, ni 17. helburu garapen jasangarriko helburuaren alde lanean nago, helburu hau bilatzen dudalako, nik nire etxetik egin dezakedana maila batean izango da, baina esaten duenean horren alde nagoela estatu batek edo udal batek egiten duenean
hizkuntza berdina hitz egiten dugu, eta 17. helburu garapen jasangarriko helburua guztiontzat berdina da. Eta hor barruan agertzen diren xedeak eta helburuak guztiontzat berdinak dira, bai. Orduan bakoitza bere lan esparrutik egingo du, baina guztiok hizkuntza komun bat partekatuz eta helburu komun batzuk partekatuz, bale? Hobeto ulertzeko, askotan garapen jasangarriko helburuak ikusi ditugu titulu nagusi horiek oso zabalak dira, goserik ez, eta goserik ez, edo pobrezia desagerraraztea, oso zabala da, bai. Orduan, nahi genuena da pixka bat orain zentratu bakoitzean ikus dezazuen alde batetik zer nolako ekimenak helburua jasotzen diren hor barruan, eta baita irudikatu nahi duguna da, edo erakutsi nahi duguna da baita ere, esaten ari ginena, ez dela gauza berri bat, eta udalean, herrian baita ere, egin direla eta egiten direla gauzak hoien alde, bai? Eta pixka bat, adibide konkretuekin igual errezago ulertzen da zer dagoen titulo horien azpian esango genuke, bale? Orduan, lehenengoa esan duguna da, pobrezia desagertaraztea. Eta garapen jasangarri bakoitzak, helburu bakoitzak badauka bere titulo nagusi horren azpian, azpititulo bat, negritaz agertzen den hori, eta pobrezia desagertarazte horren barruan zer dago, pobrezia mota guztiak desagertaraztea mundu osoan. Pentsa dezakegu pobrezia urrun geratzen zaigun gauza bat dela, eta gure udalerrian, gure inguruan ez dagoela, baino hemen baita sartzen da, ez da bakarrik arrisku egoeran dauden pertsonen ongizatea bermatzea, arrisku egoeran dauden pertsonei aukera bat ematea, ez da hori sartzen horrelako ekimenak bai sartzen dira, baina baita sartzen dira egoera zaurgarrienean egon daitezkeen pertsona horiekiko laguntza, atentzioa edo sustapena. Adibidez, 3. adineko pertsonaen arloan egiten den lanketa zahartzaro aktibo baten aldekoa. Pertsona horiek eguneroko bizitza horretan integratuak eta sentitu daitezen eta ez etxean geratu edo baztertua geratzea. Hemen sartzen da baita ere, sostengu eta laguntza ematea egoera ahulenean dauden pertsona horiei edozein arrazoi dela medio. Bai kanpotarra direlako, baina ez kanpotarra direlako bakarri. Igual egoera zaila pasatzen ari delako ekonomikoki eta laguntza behar dutelako, eta orain igual pandemia gertatu da honetan, gertatu dira horrelako egoera familiarrak daukatenak, igual pentsatu ezin zutenak horrelako egoera batean aurkituko zirenak, eta orain horren ondorioz zailtasuna pasatzen ari direnak, ez? Eta hemen Zarautzen martxan jarri den ekimen bat, azkeneko duela 2 uda uste izan zela, ez? Tren solidarioa egin zen, ez? Udalerrian bueltaka ibiltzen den tren txutxu horretan lortzen zen diruarekin edo, eta BM-erekin eta Caritasentzako baliabideak edo ematearena, bai? Pixka bat pobrezia desagertarazte titulo handi horren azpian mota honetako ekimenak sartuko lirateke, bai? Bigarren garapen jasangarriko helburua goserik ez. Baina goserik ez honetan, bada alde batetik gosea amaitzea, eta hori igual bai ulertzen dugu gehiago, hemen ez dagoela, ulertu. Bakoitzak ez, bere ezagutatik, baina igual esaten duguna da, ez dagoela edo zailago egiten zaigu, eta gosea irudikatzen dugunean, askotan 3. munduko ume horiek ez, irudikatzen ditugu, baina titulo honen azpian baita jasotzen da, edo sartzen da, elikadura hobea bat, bertako produktuen aldeko apostua, bertako produktuak ekologikoak, nekazaritza jasangarriaren sustapena, horrelako ekimenak ere goserik ez titulo honen azpian sartzen dira, bai? Azpitituloan horrela jartzen du, gosea amaitzea, elikagai segurtasuna eta elikadura hobea lortzea eta nekazaritza jasangarria bultzatzea, bai? Hemen Zarautzek badauka ekimen bat baratze solidarioa deitzen dena, azken finean hor helburu desberdinei ematen zaie erantzuna igual, ez, ekimen horrekin, azken finean hor bertako ekoizpena edo bertako produktuak ekoizten dira baratze solidario horretan, ematen da horrelako formazio ikastaro bat edo baratza egintzan, ez, aukera bezala, ez dakit lan aukera bezala, baina bai baliabideak lortzeko aukera bezala, ez, nahi duen pertsonari, eta baratze horretan ateratzen diren produktuak, ateratzen diren hortuak eta abar, banatzen dira baita ere elikagai bankuaren bitartez.
Orduan, ekimen bakarra horrekin baita ere, hainbat garapen jasangarriko helburuei ematen zaie erantzuna. Igual hori ez dut aipatu, eta aipatzearren baita ere, ekimen asko, azkenean, Agenda 21 hemen agertzen den helburu hauek garrantzia daukate, klabe bat baita da zeharkakotasuna. Ekimen batekin eta hori izan behar da helburua baita ere. Ez egitea gauza ekimen konkretu bat, helburu konkretu bat lortzeko, baizik eta elkarlanean ekimen berdin batekin hainbat helbururi eragitea, ez? Eta baratze solidario horren adibide argi bat da, bai, da bertako produktuak, baina baita da, ez dakit lan aukera, baina behintzat bai baliabideak eskuratzeko laguntza edo tresnak eman pertsonei banku elikagaiekin eta abar, hainbat helbururi egiten dio erreferentzia, bale? Hirugarrena da osasuna eta ongizatea. Azpitituloan jartzen duena da guztiontzat eta adin guztietan bizimodu osasungarria bermatzea eta ongizatea sustatzea, baina honen barruan ez da bakarrik osasuna bere zentzu klinikoagoan esango genuke edo osakidetzarekin danok ulertzen duguna baizik eta da, osasuna bere eremu zabalenean. Airearen kutsadurak osasuna da baita ere, gure osasunan eragiten du arnasten dugun airearen kalitateak. Zarata osasuna da baita ere, azkenean ingurun zaratotxoa baldin badaukagu, zarata arazoa baldin baditugu, horre gure osasunean eragiten du. Osasuna kontuan aipatzen dugunean, garapen jasangarriko helburu honetan da ongizatea, hitz egiten ari gara baita ere, kirolari buruz, ez? Kirola sustatzea, ohitura osasuntsu horiek sustatzea, horri eragiten diote, garapen jasangarriko helburu honi eragiten diote baita ere. Eskola bideak, ez? Umeak ohitzea, eskolara oinez juten, erabiltzea ohitura hori, ez, elkarlanean, lagunekin danak beste giro goxoago batean eta seguru batean. Irisgarritasuna arazoak dituzten pertsonei begira ere igogailua jartzea, ez, errestasunak ematea ongizate hori bermatze aldera. Edo taxibus, urrunago dauden auzo horietara iristeko edo etxe bizitzara iristeko taxibono zerbitzu hori edo baita ere azkenean da ongizatea eta osasuna garapen jasangarriko helburu honi eragiten dizkiotenak, bai. Laugarrena da kalitatezko hezkuntza eta kasu honetan bada hezkuntza guztiontzako kalitatezko hezkuntza inklusiboa naiz bidezkoa bermatzea eta etengabeko ikaskuntzarako aukerak bultzatzea, bai. Hemen zer nolako ekimenak kontenplatzen dira edo helburuak kontenplatzen dira, alde batetik doako eta kalitatezko hezkuntza bermatzea ikasi nahi duen orori. Pertsona guztiek aukera izan dezaten kalitatezko hezkuntza batetarako sarbidea edukitzeko. Baita ere, hezkuntza espazioak, ikastetxeak, eremu seguruak izan daitezela, eremu seguruak umeentzat, eremu seguruak, pertsona guztientzat, eremu seguruak izan daitezen lantzea. Eremu seguruak eta egokituak baita ere. Baldintza guztietara, ezaugarri guztietako pertsonek aukera izan dezaten bertara juteko. Baina hezkuntza baita ere bada ez bakarrik hezkuntza formala esan nahi dut, ez? Izan daiteke hezkuntza formala, baina hezkuntza ez formal horretan baita ere laguntzea. Ez dakit, gaztelekuan eta ludotekan ematen diren zerbitzuak baita ere, edo etxeko lanak egiten laguntzeko, zailtasunak izan dizazketenekin, edo hor egiten diren baita ere bestelako ekimenak, baino aprobetxatzen direna baita ere horrelako mezu edo helburu batzuk lortzeko baita ere, ez? Hori baita izango litzateke kalitatezko hezkuntza bermatzea, edo udalean hainbat sailen artean elkarlanean osatzen den hezkuntza programak urtero egiten direnak ikastetxeekin elkarlanean baita ere, horrelako ekimenak ere laugarren garapen jasangarriko helburu honi egingo liokete nolabaiteko ginoa edo ekarpen hori, bai. Bosgarrena, genero berdintasuna. Azkenean badago helburu espezifiko bat, jasotzen duena da genero berdintasuna lortzea eta emakume naiz neskato guztiak ahalduntzea, bai. Eta horien adibide argia da, udalak daukan parekidetasun plana, kasu honetan 5. parekidetasun plana lantzen daukazue,
emakumeen etxea baita ere, ez, eta orain dela ez hainbeste jarri den emakume etxe berri hori ez dakit, bisibilitate gehiago ematen duena, edo herritarrengatik igual gertutasun hori markatzen duena, horrekin lotuta baita ere emakumeen etxeko mahaia zein parte hartze organo bat den generoaren inguruan baita ere dauden egon daitezkeen kezkak eta abar lantzeko, LGTBI kolektiboaren bisibilitatea baita ere ez, berdintasun horren testu inguruan egiten diren ekimen desberdinak. Seigarren helburua da ingurumen arloekin hasten da pixka bat, eta da uraren erabilera eta kudeaketa jasangarria naiz guztiontzako saneamendua bermatzea, bai? Eta hemen kudeaketa jasangarri horren adibide bat izan daiteke adibidez, euri-ura edo urrez edangarria edo urrez potablea erabiltzea adibidez lorategien ureztaketan. Zertarako erabiliko dugu tratatuta dagoen ur bat kostu bat daukana, erabili ahal baldin badugu beste mota batetako ur hori, ez? Horrelako ekimenak izan daitezke. Edo saneamendu sareak askotan, saneamendu banaketa sareak baita ere, askotan zaharkituak geratzen diren heinean ur galerak izatea ekartzen du, ez? Eta orduan horien jarraipen bat egitea baita ere ura alperrik ez galtzeko, bai? Eta modu jasangarri eta zentzuzko batean kontsumitzeko. Zazpigarrena, energia irisgarria eta ez kutsagarria, azkenean da energia eskuragarria, fidagarria, jasangarria eta modernoa bermatzea, eta nik azpimarratuko nuke hemen guztiontzat. Eta azken egunotan hainbeste telebistan entzuten dugu egunero kilobatio orduaren rekord berri bat, egunero rekord berri bat daukagu, ez? Horrek zer ekar dezake, energia pobreziaren areagotzea, bai? Egon daitezke familiak, egon daitezke pertsona, argiak pizteko beste dirurik ez edukitzea, edo orain negua datorren honetan, berogailua, behar duen neurri horretan ez piztea eta egoera egokian egotea ekonomikoki egoera zaila pasatzen ari delako, ez? Horrelako gaiak lantzea udal mailan, horrelako energia fakturak ulertu eta horietan ulertzeko tailerrak egitea ikusteko zer egin dezakegun faktura horiek murrizteko alde neurrian, ez? Askotan faktura horiek ez ditugu ulertzen eta daukagu igual kontratatuta beharrezkoa duguna, baina potentzia handiagoa, baina ez dugunez ulertzen da ez dakigunez, horrela aurrera jarraitzen dugu, ez? Horrelako tailerra baita ere jendeari ezagutera emateko nola egin energia irisgarriago izatea edo aukera gehiago edukitzea, edo energia planak egitea baita ere. Energia planak egitea, udaleko energia plan bat, ikusteko nola izan eraginkorragoak energiaren kontsumoaren ikuspegitik, bai? Eta nola ez energia berriztagarrien aldeko apostu hori egitea, ez? Bai udalak erakunde bezala, edo baita ere herritarrei baliabideak ematea energia berriztagarriak ezartzeko edo horien bidez hornitzeko norberaren etxeko argia, bai? 8. garapen jasangarriko helburua zer egiten dion referentzia? Guztiontzako hazkunde jarraitua, inklusiboa eta jasangarria. Enplegu betea eta produktiboa nahiz lan duina sustatzea. Azken finean da, enplegu duina izatea, bai? Eta hor azpimarra, bai? Hemen Zarautzen orain arte egin diren ekimen batzuk aipatzearren, lankidetzako Urola Kostako udal elkarteak edo mankomunitateak lankidetzako guneak eskaintzen ditu, edo enpresak sortzeko espazioak edo lokalak ere eskuragarri ditu, hasieran edo hasiera fasean dauden enpresa horiei hasten laguntzeko bide bezala edo lan bila dabiltzen pertsonei zuzendutako formakuntza ikastaroak eta orientazioak azkenean formakuntza garrantzitsua da lan duin horren aldeko zera horretan, eremu horretan edo alde horretan. Eta baita ere hazkunde horren testu inguruan edo aipatzearren baita ere Murkil dendarien elkartea edo zurekin ostalarien elkarteak ere azkenean Zarauzko
hazkunde ekonomikoaren parte direlako baita ere horrelako ekimenak, bai? Bederatzigarrena, industria berrikuntza eta azpiegitura, eta industria berrikuntza eta azpiegitura oparotasun horretan aurrera egiteko tresna edo baliabide bezala, bai? Azpiegitura erresilienteak eraikitzea, industrializazio inklusiboa eta jasangarria bultzatzea eta berrikuntza sustatzea, bai? Eta hemen egin daitezkeen edo nolako ekimenak egin daitezkeen, jarra daitezkeen martxan, nahi duguna da industriak ez izatea kutsatzaileak, nahi duguna da industriak ez izatea gure planetaren gainbera horretan lagunduko dutenak, ez? Orduan, ingurumenak kudeatzeko sistemak edo ekodiseinu jarduera ekonomikoetan txertatzea edo hortan aurrera pausoak ematea, edo askotan badaude industrialgunetan, badaude hainbat enpresa, baina ez dago kudeatzaile, organo kudeatzaile bat industrialgunetan, eta orduan bakoitza bere modura egiten ditu gauzak, eta igual hori ez, modu ordenatuan egiteak laguntzen du baita ere, bai enpresentzat, bai ingurumenarentzat, bai udalerrientzat, kalitate hobeago batekin lan egitea, bai. Azkenean ikusten dena da, berrikuntza izan dadila aurrera egiteko eta oparotasun horretan aurrera egiteko klabea edo giltza baita ere, bai. Hamargarrenean da, desberdintasunak murriztea da, herrialde bakoitzaren, herrialde barruan dauden, baina herrialde ezberdinen arteko desberdintasun horiek murriztea baita ere. Eta lehen esan dugun baratze solidario horretan kasuarekin ere hemen baita ere, hitzarmena sinatu zen bere momentuan Goienetxe Fundazioarekin hainbat zailtasun edo dituzten pertsona horiek ere baratze solidario horretan parte dira baita ere integrazio horren alde lan egiteko baita ere, ez? Edo harrera gida. Udalak badauka harrera gida non arlo desberdinak jasotzen diren edo lantzen diren, eta zarautzera, kanpotik bizitzera datorren edonori ere, hemen dauden baliabide eta behar dituen tramite eta abarren guztien buruzko informazioa laguntza ematen zaie integrazio horretan laguntzeko eta ahalik eta erosoen sentitzeko, bai. Eta desberdintasuna murrizte horretan baita ere, etxe bizitza babestuen sustapena ere sartuko litzateke, etxe bizitza guztion edo jendeari etxe bizitzaren sarbide hori erresteko helburuarekin, bale? 11. da hiri eta komunitate jasangarriak sustatzea. Hau izango litzateke pixka bat da helburu zabalena. Hemen sartzen dira hirigintzaren inguruko arloa jasotzen dituzten ekimenak, hemen sartzen da baita ere sentsibilizazioa, jasangarritasun arloko sentsibilizazioa, airearen kalitatea baita ere, hone dauka espektro zabalago bat esango genuke, bai. Hemen da azkenean hiriak eta giza kokaguneak inklusiboak, seguruak, erresilienteak eta jasangarriak izan daitezen lortzea, bai. Nolako ekimenak jar daitezken martxan edo jarri dira kasu batzutan martxan garapen jasangarriko helburu honi eragiteko, adibidez, arkitektura eta kultur ondarea identifikatu eta berau berreskuratzeko lanak egitea, bai. Edo hiri planeamenduaren berrikuspena egiten den garaian, jasangarritasun irizpideak txertatzea. Hau da, kontuan hartzea baita ere, jasangarritasun irizpideak eta ez bakarrik beste motatako irizpide batzuk. Edo, esaten genuena, airearen kalitatea hobetzeko neurriak hartzea, bale? 12. garapen jasangarriko helburua zein izango litzateke, ekoizpen eta kontsumo arduratsuak. Ekoizpen eta kontsumo arduratsuai buruz hitz egiten ari garenean, hitz egiten ari gera hondakinen kudeaketaren inguruan, hitz egiten ari gera baita ere erosketa eta kontratazio publiko berdea. Azken finean, herritarrei askotan eskatzen zaie edo zaigu gauza batzuk hondakinen inguruan, baliabideen kontsumoen inguruan, ez erabili plastikorik, hemen dagoen gourmet baj edo hietakoa, ez janaria soberan geratzen zaizunean etxera ereman, baina administrazioak eta udalak kasunetan eredugarri izan beharko luke baita ere, bai, eta azken finean
erosketa eta kontratazio publikoa berdea sustatzea. Azkenean, beraiek edo udalak erosketa bat egin behar duenean edo kontratazio bat egin behar duenean, irizpide ekonomikoak erabiltzen diren bezala edo berdintasun gaiak edo hizkuntza irizpideak txertatzen diren bezala, ingurumena ere kontuan hartzea balorazio irizpide bezala kontratazioak edo erosketak egiten direnean, eta eredugarri izan dadila, gero herritarrei gauzak eskatzen zaizkionean baita ere, bale? Edo baita ere kontsumo arduratsuaren baita horretan sartzen da bertako produktuak, bertako ekoizleak sustatzea, ez? Hemen azkenean azokan edo merkatu plazan, ez? Badago bertako ekoizleentzako gunea edo bertako produktuak saltzeko espazioa baita ere, bai? 13. izango litzateke klimaren aldeko ekintza, klima aldaketa entzuten dugu baita ere nahiko sarri komunikabideetan, eta azkenean klima aldaketa badatorkigu. Hori ja zientifiko guztiek, ikerlari guztiek esaten dute badatorkigula. Eta klima aldaketaren aurrean bi lanildo edo badaude, bai. Alde batetik da klima aldaketa eragiten duten gas horiek, berotegi efektiko gasak deitzen diren horiek murriztea, sortzen dugun eragin hori murriztea aldera, gutxitzea aldera, eta horretarako ekimen desberdinak egin daitezke. Alde batetik teilatu eta fatxada berdeak edo etxeen arteko patio horiek berdetzea, azken finean zenbat eta eremu berdeago egon berotegi efektuko gasak isurtzeko ereman gutxiago daukagu edo horiek zurgatzeko gaitasuna handitu egiten da, baina bestaldetik esan dut badatorkigu, orduan egokitzea tokatzen zaigu, bai? Azken finean da, klima aldaketara egokitu behar dugu, datorkigun horrek ahalik eta kalte gutxien sorditzan gure hirian, gure eremuetan. Orduan alde batetan murriztea, baina bestea egokitzea baita ere, bai? 14. da itsaspeko bizitza. Azkenean da, ozeanoak, itsasoak eta itsas baliabideak mantentzea eta modu jasangarrian erabiltzea garapen jasangarriari begira. Hemen Zarautzen itsasoa hemen hasten da, ez dakit konturatu zareten, baina horrelako estoldetan edo kantarietan badaude horrelako karteltxo batzuk. Azken finean, itsasoko bizitzan eragiten dutena ez da bakarrik itsasoan egiten dugunak. Hemen botatzen ditugun plastikoak eta abar estolderietatik itsasoan bukatzen dute, bai. Orduan, kontuan hartu behar dugula, itsasoa bere eremu zabalenean ere, biodibertsitate hori mantentzeko eta kaltea murrizteko baita ere, bai. Eta itsasoarekin bezala, lehorreko eremuarekin. Hemen Zarautzen biak ditugu, bai. Badaukagu itsasoa eta badaukagu eremu naturala baita ere, bai. Orduan, 15. hori hartzen du kontuan, bai, lehorreko bizitza babestea, lehenagoratzea eta modu jasangarrian erabiltzea, bai. Azkenean da, bertako basoaren mantenua eta bertako espezien berreskuratzea. Hemengo biodibertsitatea bertako espezieekin atera behar dugu aurrera eta ez kanpotik inbaditzen diguten beste espezie horiekin, bale? Eta hemen aipatzearren baita ere, Zarautzen eraztun berde urdina daukazute, non biak batzen diren edo uztartzen diren, bai, lehorreko eremua, baina baita itsasoko eremua edo itsaspeko hori, bai. Eta ja, bukatzea aldera, 16. hitz egiten duena da gizarte justuak, baketsuak eta inklusiboak sustatzea, eta hemen bai lantzen diren gaiak baita ere dira udalaren gardentasuna, parte hartzea eta horrelako eremu horiek hemen 16. garapen jasangarriko helburu horretan lantzen dira, eta hemen adibide bezala aurrekontu parte hartzaileen ekimenak martxan jartzea, indarkeria forma guztiak murriztea, edo hiri ingurune atsegina eta seguruak bermatzea pertsona guztientzat, bai? Eta guzti honetan, 17. egongo litzateke helburuak lortzeko aliantzak, garapen jasangarrirako munduko ituna bizi berretzea. Eta aliantza horiek, hemen adibide bezala jarri ditugu, hegoaldeko herri pobretuetan garapen proiektuak egiteko diru laguntzak ematen dira udaletik, bai? Eta azken finean, aliantza horiek lagungarria izan nahi dute, egoera ez hain egokian dauden herrialde horietan edo, herrialde pobretu horietan, aurrera pausoak emateko ere baita ere, baina aliantzak baita ere
publiko-publikoak, publiko-pribatuak, eragile desberdinen arteko aliantza horiek, garapen jasangarriko helburu hauetan eta agenda 30 honetan aurrera egiteko. Bale? Eta azkenik, esan dizudana, hemen Euskadin bereizgarria den gure euskararen inguruko ekintzak jasotzen dituen 18. garapen jasangarriko helburu hau, hori bai, Nazio Batuen web horrian sartzen baldin bazarete, 18. hau ez dezute topatuko, bai. Agenda 30 global honek 17 hauek, lehenengo 17ak jasotzen ditu, eta 18. hau da, beste motatako, beste jarri den, martxan jarri dena, pues hori da, hizkuntza minorizatu horiei aldeko ekimen horiek edo jasotzeko, baita ere kultura aniztasuna lanketa hori sustatzeko jasotzen dituen garapen jasangarriko helburua, bai. Honekin irudikatu nahi genuena da alde batetik ikustea, hitz egiten dugu, entzuten dugunean oso eremu zabala, eremu guztiak badaukate kabida honelako laukitxo hauetako edo kajoi hauetako batean, ez? Asko modu zeharkakoan edo bati baino gehiago eragiten diotenak. Orain arte egindakoak badauka tokia kajoitxo hauetan eta etorkizunari begirakoak ere egin behar duguna da hemen agertzen diren helburu horiekin bat etor daitezen diseinatu eta pentsatu hoiei horretan nola eragiteko. Azken finean, 2030 urteari begira, gaur, 21ean gaude, 21ean ja azkeneko hiruhilekoan gaude, 10 urte baino gutxiago geratzen zaizkigu, benetan 2030 agendak zehazten dituen helburu horiek ekiteko. Orduan bada, ekiteko, martxan jartzeko ordua, bai. Horraitik, Nazio Batuak esaten dut, dekada de acción, da benetan lanean eta martxan jartzeko momentua. Horretan baita ere, hori, azken finean, udalak erabaki du, hori, goazen martxan jartzea, goazen plangintza bat egitea, hemen jasotzen diren helburu hauei erantzuteko eta ahalik eta helburu horietatik gertuen iristeko, bale? Horretarako, zer egingo du? Zarautz 30 plan estrategikoa prozesua edo abian jarri du, bale? Prozesunek ikuiko ditu helburua zer da? 2030 begira Zarauzko etorkizunerako gidalerroak zehaztuko dituen plan bat definitzea. Proiektuaren oinarriak 3 dira. Alde batetik gardentasuna. Egin da modu garden batean, egiten diren, ematen diren pausu guztiak, sortzen diren material guztiak partekatu, konpartitu, ekarpena jaso, modu elkarlanean sortu nahi da plan bat. Ez dadila, 30 plana izan dadila, elkarlanean guztio eragile desberdinen artean sortutako plan bat. Azken finean guztion ardura da hor agertzen diren helburu horiek lortzea, bai. Eta modu parte hartzailean. Beti ere, 30 aterkibi horren pean edo premisa horren pean, bale? Horretarako 3 fase nagusi egongo dira, alde batetik diseinu fasea ekainean hasi ginen honekin, oraindik hortan gabiltza, Diseinu fasean eta diseinu fase honetan helburua zer da, prestaketa lane proiektuaren oinarriak zehaztea. Proiektuaren oinarriak, ez dakit Nerea edo Jesusek esan duen 3 albo horretan, alde teknikotik, baina baita parte hartzeari dagokionez eta komunikazioari dagokionez. Azkenean, jendeak parte hartzea eta ekarpenak egitea nahi badugu, importantea da ezagutzea, jakitea, entzutea, komunikatuta eta jakitu nahi egitea zertan gabiltzan, bestela oso zaila delako parte hartzea, oso zaila delako ekarpenak egitea, bale? Abuztuan hasi ginean eta urtarrila bitartean diagnostiko bat egingo dugu, azkenean da, esan dugu, Zarautzek urtea daramazkila garapen jasangarriaren alorrean lan egiten, orduan diagnostiko bada argazki bat ateratzea, ikustea, nola gauden, eta diagnostiko horretan ez da bakarrik gu nola gauden adierazle batek esaten duelako, baizik eta konparatzea baita ere beste lurralde, beste herrialde batzuekin nola dauden, eta ikustea, bale, nik 5 bat daukat, baina 5 hori beste udalerrekin konparatuz nola dagoen, non nago, nola kokatzen naiz, nire antzekoak diren beste udalerri batzuekin, edo beste maila batean, bai. Eta diagnostiko hau osatzeko lan teknikoa egingo dugu, udal barruko teknikariekin, adierazleekin eta abar lan egingo dugu, baina baita ere herritarrentzako parte hartzen mekanismoak jarriko dira martxan, zuen iritzia, zuren pertzepzioak edo jasotzeko. Askotan datuek gauza bat esaten dute eta herritarrek beste modu batetara bizi ditugu
errealitate horiek, bai? Orduan, diagnostiko hau edo argazki hori osatzeko modu hori guztion artean osatuko dugu baita ere, arlo teknikoarekin eta parte hartzearekin baita ere. Eta diagnostiko honetatik aterako duguna da emaitza, laburpen bezala, Zarautzek 2030 agendari egiten dion ekarpen txostena, deitzen dena, asmoa da urtarria otsaila hasieran dokumentu hori edukitzea, tarte horretan egingo diren parte hartze saioen berri emango zaizue, bai? Eta diagnostiko argazki horretan non gauden ikusita, badakigu nora joan nahi dugun. 2030 agendak zehazten digu zeintzu diren helburuak 2030 urteari begira. Egingo dena da definitu helburu horietara iristeko ze pauso eman behar diren, zein ekintzak jarri beharko lirateken martxan, agenda 30 horrek definitzen dituen helburu horietara iristeko. Eta ze helburua da ekainerako Zarautz 2030 plan estrategikoa definituta izatea. Eta hau da, kontatu nahi genizuena pixka bat horrela modu laburrean edo, bai? Ezagik norbait galderaren badaukan edo zerbait komentatu nahi dezuten. Bai, oin, Ikerrek amaiera emango dio, baina ez dakit eskerrik asko Eider, fortzu handia indezu, nik uste testu ingurua oso garbi azaldu dezula. Ez dakit 2 minututan zerbait galdetu nahi dezuten, prozesua ikusten dezutenez, ekaina bitartean egongo gea lanean, askotan deituak izango zeate, hainbat modutan, eta eukiko dugu denbora gai honen gainean lantzeko, baina ez dakit zerbait galdetu nahi dezuten, esan? Ez, oso nahi. Amaiera matuko dugu. Eskerrik asko, Nerea. Eskerrik asko, Eider, Susana. Nire aldetik labur eta bukatzeko, eskerrak eman nahi dizkizue, etorri izaneten guztioi. Espero dut guztion artean, herri bezala zer izan nahi dugun definitzeko gai izango garela, zer nolako Zarautz nahi dugun elkarrekin bizitzeko eta partekatzeko. Hartu nahi dugun norabidea erabaki behar dugu, eta denok batera lan egin behar dugu zehazten ditugun helburuak lortzeko. Eskerrik asko eta ondo segi.